Erle beltza zaintzea baitezpadakoa dela, una hemen itsasuko azoka hontan edatu nahi izan duten mezua. Gero eta gehiago badugu beraz eglearen beharra, batez ere garaiuntan beroketa klimatikoa hor dugun egleak laguntzen du hainiz polinizazioan. Laborarien munduan ere, zenta ekoizpenak egleei esker egiten dira eta gero gure eguneroko bizian oksigenoarentzat eta hainbat gauzarentzat gero estia ekoizten dutelako ere eta estiaren inguruan sortzen diren produktuai esker ere gauza edekak egiten aldira. Erle beltzarekin lan egiten duten 8 ekoizle daude Ipar Euskal Herrian, 120 partikular ere bai, kezkatuak erleak atera direlako jadanik. Hori da arazoa, negoak gero eta gozoagoak dira, beraz arazoa da egleak gero eta goizago ateratzen direla, eta kanpoan ez dute bortxaz behar dena atsemanen, eta hori da zinez problematikoa. Obe dira negu hotzak, nun eglauntza barrenan egoiten den, eta zinez gero beroa delarik eta arbolak fruitutzen hasi dilarik hor dira normalki atera behar. Eta beraz, hortako da hor pixkat arazoa orain deia hasiak dira ateratzen, berdin hotza behitzetu jiko da, beraz hainitz hola hilen dira, maleruski. Ez da normal urtagilan erleak kanpoan joaitia eta lanean hartzeat uda baliz bezala. Eta beraz olako itzorduak baitezpadakoak. Sentsibilizatzeko erleak ze importantzia den. Erraiteko ere badugula erle bat hemen, ez baita beti hori jakina. Eta behar dela eginarrak egin erle horien atxikitzeko lehenik berendako, erlendako, eta jenden osasunaindako ere, eta laturaindako, hala. Mementuan, biztanera, badira, aniz gauza mundian erlia beno importanto menturaz, baina horrek ere bere lekia badu. Denbora kambiatzen nahi baita animaleko kambiamendia badira. Egun batez 30 grado dira, biamunian 15 gutio eta lidiak parasten dira fitio eta ez da lehen bezala iztia egiten. Lehen denboran kasik okupatu gabe egiten zen ez dia. Erlumeat atxemaitzen zen eta hoi honen burian zanpez beti ezen kofoina, baitzen lorea eta etzen denbora ora, oinfite kambiatzen hoai bezala. Egun batez animaliko berua biamunian hotzez. Ta hemen itxasun, kofoinak nola demontre egiten ote diren erakutsi dute ere. Badaira frango gazte hor nahi utenak. Moda xarra gehilea jien puiskat. Sobera antzatia bila. Harteko. Hola behar da transmitu besteke puiska behar ba. Hola ertela eukote guk ikusi baitu horiek ikusi utela behar ba. Ikusi eta menturaz jastatu ere bai.